Azkenean, eserita. Bai, baina sukaldekoak bukatu dituzu? Nik? Nik egin behar ditut? Ez, neskameak, zeinek ba? Baina egun guztia lanean pasatu dut, eta nekatuta nago. Nik ere lan egin dut. Baina ni kiroldegira joan naiz, entrenamendura. Eta ni ez naiz joan kiroldegira, ni batetik bestera ibili naiz, enkargutan. Baina nik arratsaldean erosketak egin ditut. Eta ni arratsaldean umeak jasotzera joan naiz. Baina nik autoa tailerrera eraman dut. Eta nik etxea txukundu dut. Eta egongelako apalak jarri ditut. Hori bai gogorra. Eta zein joan da musika eskolara Ainararekin? Zein joan da dentistaren era Asierrekin? Zein pasada zure amaren etxetik zemetxoarentzako kroketen bila? Eta... Beno. Lasai, Andrea, zuk ere gauza asko egin dituzu, baina lagunduko didazu. Beno, goazen, azkarrago bukatuko dugu eta.